egin dio berriro atera, sartu, eta Lata Agustin ikustu dute Ziabogon eman dutela, Astillero bigarren kaletikan kontalde horrekin, niko batera atera direla, eta denborak hor daude, Astillero Santurtzi Astillero, segundoa Pasai Donibanek pixka bat errekuperatu du, ez dute beren burua amurreman edo atzean ikusten, eta horre lehiarako, lau bost segundon aldeakin, eta izuntza dagoeneko txanda honetan azken leku horretan, laugarren postu horretan. Eta kontuz, bigarren txandako denborek balio dute eta izeak horrela jarraitzen badu. Kontuz ibili oraindik, Astillerok Santurtziri esan dugu 55 eunen, Kamargori 3 segundo baino ez, eta lehenengo Ziabogan 5 ziren. Beraz, gauza gortxe daude, horre referentzia, 3. txandatik bigarrenera edo bigarrenetik 3. Santurtzi estropada buru oraintxe, Astillero 2 segundora, eta Kamargo litzateke 3, 4 segundora, Pasai Doniban ere hurbiltzen ari da. Eta kontuz, oraindik gauza asko dago eta erabakitzeko, batetik txanda, baina bestetik bandera bera ere bai. Estropada erdiak, aurrera koldo. Santurtziko presidente dut, Jose Antonio Martín hemen nirekin, eta oraintxe esaten ari zen Juan Alegorburu, Santurtzi aurretik dela. Buenos días. Buenos días. Comentaban nuestros compañeros que Santurtzi es en estos momentos cabeza de regata. Sí, lo estamos viendo. Yo creo que hoy, el contrario de ayer, nos está haciendo buena regata. La verdad que la competitividad en esta tanda y en este nivel es máximo. Yo creo que va a ser la tónica de la temporada, salvo Astillero, que evidentemente está en un nivel superior a nosotros, que le queda por meter a gente importante que está en el Campeonato de España de Banco Móvil en el 8. Pero va a ser un año bonito con Costape y con Isuncha, sí. Y bonito sería llevarse la bandera hoy de aquí. Sin ninguna duda. La oportunidad que hay para poder llevarla fue ayer y es hoy. Y desgraciadamente creo que no va a haber muchas más. El viento puede ser protagonista. Sí, es cierto que en la tanda anterior Camargo ha hecho muy buen tiempo. 20.09 es un tiempo ya a considerar y vamos a ver lo que nos depara el viento, ¿no? Pero va a estar reñido hasta el final. Sí. Que haya suerte. Muchas gracias. Santurtzik ere denbora asko darama banderarik irabazi gabe eta oso argi dituzte gauzak. Zure notizia oso argi. Badakite Astillero koska bat edo bi gorago dagoela. Gaur ez, baina datorren astetik aurrera kontuz eta horixe diote denek. Atzo eta gaur bandera irabazteko aukera, hortik aurrera gutxi. Nik uste dute esaera den bezala, esan liteke altuago, baina garbiago aukerak atzo eta gaur ziren, eta oraindik Astillero atzoko ez porrota, baina atzoko hankasartze horren ondoren gaur ere hor mantentzen da, eta gaurtandik aurrera beste histori bat izango da, dudarik gabe, jendea etorriko delakoz, eta atzoko eta gaurkoan ondoren pixka bat, errita pixka bat izango delakoz hor barruan, eskura du une honetan Santurtzik bandera 7 segundo Astillerori. Hau estropada haustea 3. luze honetan, nola joan den Santurtzi Astillero asko sufritzen eta Pasai Donibane asko hurbildu zaio Astillerori. Parean dira Astillero eta Pasai Donibane. Bileia beraz, lehen esan dugun bezala, batetik txanda nork eramango eta bestetik bandera nork irabaziko, badirudi. Santurtzi horrela jarraitzen baldin badu behintzat bandera eskuratuko duela, baina bigarren tokian Kamargo legoke une honetan 5 segundora. Pasai Donibane 3. bederatzira eta Astillero ere bederatzira. Gogotsu bai, barruan zuten guztia emanez abiatu dira Astillerokoak estropada austera, baina lehen esan dugu kontuz, ea ez diran eurak hautsiko eta alaxe gertatzen ari zaie, nabarmen egin dute behera Astillerokoek. Baita arriskutsua da, oso txarri izaten da beherako joera hori, zure burua ikusten baduzu, aurretik atera eta beste taldeak hurbiltzen nahi direla eta pasa egiten zaituztela hori zuhorezko porrota gerta diteke, eta oraingoz ikusten da Astillero Pasai Donibanekin borrokan, orain segundo bat Pasai Donibanen alde ematen diote bien arteko borroka horretan, eta bestaldetik Santurtzi bidea ja eginda dauka eta 3. eta azkerren Ziaboga horren bidean oso lantxukun egiten, Juanan, emai guzu MSD Santurtzi eta Kamargoren arteko erreferentzia Ziaboga egindakoan, hemen jendean nahiko urduri dago eta. Ziaboga baina aurrerago, 5 segundo ziren 3. luzeko lan erditan eta oraintxe 3. Ziabogan dira eta berehala emango dugu denbora hori, hor baita Santurtzi 15 minutu eta segundo bat, Kamargo 15 minutu eta 6 segundo egin du, koldo beraz 5 segundoko aldea. Batzuen poza eta beste batzuen hainbesteko poza ez.
Bigarren tokian, Pasai Donibane, Astillero 8 segundora, Pasai Donibane 10era, eta Izuntza 18 segundora. Asteburu honetakoak sekulako emozioa emango dio, estropada batzuetarako behintzat, salkapenari dagokionez, esaten ari garelako, Astillerok erraz irabazi behar du, baina puntu txo batzuk galduta iritsiko da ondorengo estropadetara, eta Santurtzik eta Pasai Donibanek mailari eusten badiote, euren artean ere ez da halako puntu alderik izango, eta lehenengo toki hori berreskuratu bitarte edo lehenengo bietara iritsi bitarte, estropada batzuk beharko ditu Astillerok berak. Ikusten da etxando honetan dauden lauak ere, gaurko honetan Izuntza zertxo bate atzeago egiten ari da, atzo bigarren egitea lortuzun, baina horre lehiakortasun handi egongo dela txandoetan lau hauen artean, ez? Eta dagoeneko Astillerok atzo galdu zituen 2 puntu, gaur ere beste galtzen baditu 3 izango ditu, hortaz eta Kamargo tartean, erne nola bukatzen den, ja izango litzake beste punto bat gehiago, eta naiz eta hemendik aurreako estropadako kakotxe artean denak irabazi, baino besteak 4-5 bat estropadetan erabat atzean usten joan beharko du, eta lehiakortasun handia eta bisitasun polita emango dio ligari. Eta Santi Zumaran ere hemen dugu. Kaixo egunon. Bueno, laugarren, baina txanda nagusien. Guk beste helburu batzu daukauz, baina ondo, atzo eta gaur, ondo. Eta zeintzuk dira helburu horiek? Aurten lasai ibili, eta ikusiko urterako zea pasatzen da, dauko jente oso gaztia, eta disfruta. Eta, esan biope bai, 5 mutiltakula gaitxorik, eta hori guretzako garrantzitsu da, ze hemen beti zatoten modura dana tira ze bali joku eta orduan kamiso batzuk egiteko gustuen ibili gara. Klub askok ez dakite, baina batzuetan inbertsioak egin behar dira, ez da mutil gazte egin, lana egin, gero fruituak izateko. Holan da. Holako frutuk egiteko eta gaur egun diru dabil hor, eta azken baten horrek aintzen dau, eta guk beti goten gara hor pikota baten, baina guk eure aldunik eta gauzak onduen da txukunin egiten du, eta ni beti zatoten modura eta honbe oso pozik nago. Oso pozik ikusitza azoku eta garkua, eta ikusitza zirkuntzatzea beba. Segi balanean. Hola, segiku. Zerrik asko. Hor dira Pasai Donibaneko mutila, garrolari eta patroiak. Estropada buru Santurtzi, apustu egindu Santurtzi gaurten, eta antzematen zaio traineru honi Ibon Gaztainazpiren eskua. Oso estropada ona egiten ari dira atzo. Amore eman zuten Pasai Donibaneren aurrean Santurtziarrek soterakoek, baina gaur atzetik aurrera eginda, burua galdu gabe, lehenik Astillerori eutsi, gero harrapatu eta azkenean atzean utzita. Santurtzik bandera irabazi nahi du, 4 segundo oraintxe Kamargori, eta urduritasun handia ordezkarien artean. Kosta bandera nahi baitu Santurtzik, alde ederreko poza emango lioke horrek arrolari guztiei, eta itxaropen handia etorkizunerako ere. Eta denboraldia txukundu, ez, azeratik. Eta jakin hor zaudela, eta indar berritu nolabait ere. Eta zalantza gutxatu batez ere, behar badatzoko estropadaren ondorez, zalantzaren bat izango dutelako barruan, baina Santurtzi eta Kamargoren arteko lehia istua da. Kamargo bukatu ditu lanak eta zain daude, 4 segundo Santurtzik, txanda Santurtzik irabaziko du. Astillero berriz ere errekuperatu da eta gora egin du, 8-9 segundo atzetik ibili eta orain 7 da, eta Pasai Donibanek Astillero harrapatu nahi du, baina kostako zaio 11 segundora baita. Denera, behin-behineko zelkapenean, Santurtzi lehena, Kamargo 3 segundora orain bigarren, Astillero 3garren, Orio 4garren, Pasai Donibanek 5garren. Puntu garantzitsua daude jokoan sailkapenerako eta datorren asteko txandak erabakitzeko. Entzunen dika perezi. ¡Ahí eso es! ¡Acaba! ¡Acaba, Nica! ¡Sao! ¡Sao! ¡Mirando adelante! Santurtzik bi Kamargori, azken txampan dira Santurtzierrak. Gogoan izan Kamargok egin duen azken denbora. Kamargok 20 minutu 9 segundo eta 86 segundo bat, eunekoek erabaki behar aldute azkenean bandera.
Ea Kamargok egin duen denbora hobetzen duen Santurtzik. Oraintxe azken pala da Santurtzik. 20 minutu 7 segundo eta 82 eunen. Santurtzik, bandera bigarren tokirako lehian Pasai Doniban eta Estillero. Pasai Donibane bigarren azkenean. Hori da reakzioa hori Pasai Donibanek. 8 segundora. Hirugarren izango da Pasai Donibane. Ia bederatzira Astillero laugarren eta hori ere aurrean. Mendean hartu dute.